Kaixo laguntxo, hemen gaude berriro beste ipuin bat kontatzeko maitanerekin, ni naiz maitane, eta zuek nire lagunak, eh? Gaurko istorioa, hiru txerritxoena da, uste de gustatzen zaizuela, ez da? Neri pila bat, asko parreite eta hauekin, txerri hauekin. Eta hasiko gara ipuintxau kontatzen, bale? Denbora pixka bat pasatzeko, ba, marrazkiak ikusten, historioa entzuten, bai? Ea ba, hasiko gea! Behin batean, baziren hiru txerrikume, hirurak anaiak ziren. Anai zaharrena, lehenengoa, serioa eta langilea zen. Bigarrena, anai ertaina, lasaia zen eta asko jatea gustatzen zitzaion. Hirugarrena berriz, gazteena, bihurriena zen. Hirurak oso pozik bizi ziren, baino ez oso lasai, bazekiten otso gaizto bat zebilela, beraiek bizi ziren tokitik gertu. Etxa bat egitea pentsatu zuten, baino beraien artean ez ziren ados jartzen, orduan bakoitzak bere etxea eraikitzen hasi ziren. Anai txikiena lastozko etxe bat egitea pentsatu zuen, eta horretarako ondoko baserri batera joan zen lastoa eskatzera. Kaixo, emakume! Lastoa salduko altzenidake? Etxe bat eraiki nahi nuke, esan zuen txerritxoak. Bai, noski, erantzun zuen emakumeak. Eta arratsalde hartan, txerritxoak bere etxea momentu batean eraiki zuen. Oso polita gelditu zitzaion. Anai ertaina, egurrezko etxe bat eraikitzea pentsatu zuen. Eta basora joan zen egurraren bila. Basoan, aizkolari batekin aurkitu zen eta txerritxoak galdetu zion. Kaixoazko aizkolari, egurra salduko altzenidake. Egurrezko etxe bat nahi nuke eraiki. Bai, noski, erantzun zuen aizkolariak. Txerritxoak egurrezko etxea eraiki zuen segituan. Anai zaharrena pentsatzen ta pentsatzen aritu zen egun batzuez. Azkenean ladrilluzko etxe bat eraikitzea iruditu zitzaion egokien eta pixkanaka bere etxea forma hartzen joan zen. Beste bi anaiak berarekin jolastera eta bazkaltzera eskatzen zioten. Baina honek ezetz erantzuten zuen, lehenengo bere etxea bukatu behar zuela. Behin, otsoa iritsi zen eta txerrikume bakoitza bere etxetan ziztu bizian sartu ziren. Otsoa goze handiz lastozko etxeraino joan zen, eta oihu egin zuen. Txerritxo, txerritxo, atea ireki iezadazu! Eta txerritxoak, ez eta ez, inoiz ez, oihu egin zuen txerritxoak. Orduan putz eta putz, eginez zure etxea botako dut! Lastozko etxea bertan behera bota zuen. Txerritxoak korri egin zuen anaiaren egurrezko etxeraino. Otsoa berriro iritsi zenean egurrezko etxeraino, berriro oihu egin zuen. Txerritxo, txerritxo, atea ireki iezadazu! Eta bigarren txerritxoak, ez eta ez, inoiz ez! Orduan putz eginez, zure etxea botako dut, esan zuen otsoak. Eta egurrezko
etxea puskatu egin zuen. Bi txerritxoek etxita korri egin zuten anaia zaharrenaren etxera babes bila. Anaia, anaia, ireki atea, otsoa, otsoa, gure etxak bota baititu eta jan egin nahi gaitu. Txerritxo langileak atea ireki zien eta berehala sartu ziren eta itxia eta atea itxi zuten kolpe batez. Orduan otsoa berriro iritsi zen eta esan zuen: Txerritxo, txerritxo, ireki iezadazu atea. Hirugarren txerritxoa: Ez, ez, inoiz ez. Orduan putz eginez zure etxea botako dut. Orduan otsoak putz eta putz ibili zen, baina oraingoan etxea sendoa zen eta ezen erortzen. Orduan txerritxoak etxe barruan pozez kantari zeuden, baina otsoa oso haserre eskailera handi batekin tximini arte igo zen eta etxe barrura salto egin zuen. Baina ze gertatu zen? Anaiarrebek sutan urez betetako ontzi handia jarri zuten. Otsoa bertan erori zen. Mina, mina, mina! Eta salto batez tximinitik atera zen eta ies egin zuen basotik. Hiru txerritxoak egun hartatik aurrera elkarrekin bizi izan ziren poz-pozik. Eta oraingoan bai, lasai, lasai, otxorik gabe. Eta ipuina bukatu inda, motza, baino divertigarria eta entzuteko polita, ez da? Bueno, ba, musu handi bat eta beste egun batean beste liburu bat kontatuko dizuet. Agur lagunok!